Uztailak 18-en ospako deu gaztetxein 15. urteurrena. Aurtengo urteurrena, egoera berezien iritsi badare, urteurren borobila izengoa. Azken hilabetetago salbuespen egoerien ondorioz, zailtasunek izen diteu jardun politiko aurre emateko. Ukauta izan zaigulako adibidez, biltzeko eskubidea. Alare, gaztetxeko kidiok, egoeriek eskatzen heldutasun egin eutxi nahi dilou ikasturte politikoei. Osasun neurriek mantenduta, eta 160ko aforuekin ingoiteu antolautako ekintzak. Eta horiek bateze, hausnarketako eta elkarrekin harremantzeko tresna izen daitezen nahi deu. Era berien, azken hilabetetan indako lanan fruitu ere bada aurkezte duen egitaraua. Ez galako geldik egon, eta ez gaudelako geldik. Bueno, 15. urteurrena, antolatu matxina da horma hauen babesean lelu hartuta antola dau da, esan bezala, ba, bueno, hilabete osoko ospakizun bat izengoa. Aurten adibidez ezin izen deu gazteasti ospau, da gure jardunin bada esan nahi handile daken ekimen bat, izene aste oso batez ba, aldagarrikapen zein hausnarketak plazaratzeko, formakuntza politikoako eta elkarrekin harremantzeko aukerak eskaintzeskigu. Eta esan bezala, ba, salbuespen egoera honek ez digu tartek eman ekipen hori aurrera emateko, eta egoera politiku zausnartziek gure jardune aurre ematik eta elkarrekin harremantzik inoiz baino garrantzi gehiago daukela irutze zegoen. Eta, bueno, honako ekimen hauek antola dite guztalien ziar. Nei, ustailak batien hasiko dugu ekimena, gaztetxien historien inguruko hitzaldi bat egin. Ustailak iruen jagomago magia ikuskizune izango gaztetxien. Ustailak zortzien urte guztiagoetan indago parodien emanaldi eskainiko dugu. Ilin amarrien korto txapelket izengoa. Uztailak amadoztien COVID-19-en muñetik bizidun egoera politikoen inguruko itzaldia izengoa. Gero uztailako gehiin fanzine eta lerra izengoa gaztetxin. Uztailak 18-en izengoa gero urte hurrenan egun handile eta sorpresaz beteta egongoa. Uztailako 22-en musika eta politika itzaldia eskainikoa. Eta uztailako 9-en berriz argazki erakusketa musikagoa izengoa plazan. Azkeni baitare aipa uztailak 17-en 10. Herniarraitz bertso sariketako finala izango ala baitare gaztetxien. Da bueno, ekimen hauetan parte hartzeko deia luzatzei dugu danoi. Antolakuntzaz da borrokaz gaztetxik aurrea.